Zazpikape ikastolok ematen ari garen eraldaketa honetan, gaurko eta aste honetako ikastaro honetan ebaluazioan sakontzen ari gara. Ebaluazioa ere nola eraldatu dezakegun ikusten. Gure ebaluazio hezigarriaren aldeko hautua zergatik eta zertarako egin dugun apur bat ulertzen. Eta ebaluazio hezigarri hori praktikan jarri ahal izateko tresnak eta estrategiak ezagutzen. Alde batetik, beste ikastola eta beste egitasmo batzuetako errealitatea ezagutzeko aukera emunduz, eta bestetik haur hezkuntzaia erreferentzia itzen, bai konturatu naz, bide politx bat indoulaia ebaluazio hezigarrixai dagokizonez, haur hezkuntzan ebaluazio hezigarrixan ikuspegisa oso presente daukula esango nauke, baina bai da egisa ondio badaukula bidia itxeko eta hobetzeko horrek identifikatzeko aukera emunduzte ebaluazio sakontzonek. Nik esango nuke aprendizaia garrantzitsuna izan dela ikuspegi aldaketa. Nik orain ez dut irudikatzen ebaluazioa prozesu baten amaierako zerbait diagnostikatzeko tresna bezala, baizik eta etengabeko hobekuntza bermatuko dun eta ikaskuntzaren motorra izango dan baliabide bezala, eta ikuspegi aldaketa hori nik uste ezinbestekoa dela benetan urratsak ematen hasi ahal izateko.